Mikel Tristan naiz, iruindarra, 25 urte ditut, diseinu grafikoko ikasketak bukatu nituen iaz, ekainean. Eta, ofizialki esan daiteke diseinatzaile grafikoa naizela orain. Diseinatzailea izatea zer den erantzutea ere ez da erraza. Ikuspuntu asko daudelako eta bakoitzak baduelako bere egiteko modua ere. Beti dago emaitza horren pisua edo garrantzia, ez? Nik adibidez garrantzitsuago ikusten dut kontzeptua edo funtzioa, ez? Bete behar duen funtzioa, diseinuak. Eta bigarren plano batean ja, edo bigarren pauso batean bai iristen dela hori erakargarri egitearen urratsa, ez? Ze gaur egun horren beste informazio bisual daukagu ezinbestekoa dela ere egiten duzun hori begitatik ongi sartzea, ez? Eskolaz kanpo egin dituan proiektuak beti ibili naiz diseinatzen ikasketen paralelo edo lanaren paralelo eta normalean lagunentzako proiektuekin, ez? Orduan beti dago edo normalean dago dirua tarteko, militantzia ez denean eta edo niretzako proiektuak ez direnean, baina karo, oso modu simbolikoan eta poliki-poliki ikasten zoaz, ez? Diseinatzen ikasten zabiltzan aldi berean, ikasten hasten zara ere tratuan eta zer utzi behar den argi hasieratik, zer ostean, nik uste askok pasa izan dugula momentu hau lan guztia egin eta gero prezio bat erabakitzearena, motivazioagatik, ilusioagatik aurrera ateratzen duzuna eta momentu hori ez da atsegina, ze gaina igual kasu honetan lagun bati egindako zerbait delako, ez? Proiektu baten eskaintza edo iristen zaidanean, normalean baietz esan izan dut beti gustuko izan dudalako ikasketa paralelo hori, ez? Eta orduan normalean dirua ez dago tartean. Momentu batetik aurrera ja, demagun orain ikasketak bukatu ditu dela. Honetaz bizi nahi baldin badut, bai hartu beharko duela diruak pisu handiagoa, ez? Baina normalean motivazioak erakarri nau gehien proiektuei baietz esateko. Bezero batek zerbait proposatzen dizunean, diseinatzaileak egin behar duen lehendabiziko gauza bada, bezeroak behar duen hori ikertu, zeintzuk diren bere lehiakideak, ze girotan mugitzen den. Diseinatzaileak egin behar duena bada nire ikuspuntutik egokitu. Bezeroak eskatu dizunera egokitu, bezeroaren perfilera egokitu, erakutsi nahi duen horretara egokitu. Ni saiatzen naiz proiektu bakoitzera egokitzen. Batez ere komunitatetik etortzen zaizkidan proiektuak direlako, ez? Badute komunean adibidez euskara, oraingoz eguneko egunean esan nuke. Giro antzekoetan mugitzen garela, baditugu interesantzekoak, eta hala ere oso proiektu anitzak dira, eta aniztasun horrek ere behartzen zaitu proiektu bakoitza modu batean edo bestean egitera. Egin dituan proiektu gehienak izan dira musika taldeekin, azkenean inguruko jendeak izan dituelako musika taldeak txikitatik, eta badelako aukera bat ematen dizutena ere, lehen komentatu bezala, helburu ez den proiektu horietariko bat egiteko, eta gehien bat horrela izan dira. Orain adibidez, argitaletxe batekin ari naiz zerbait prestatzen, harremana ez duen talde berriekin naiz lanean ere, laban ere aukera izan dut identitatea pixka bat garatzeko. Kreditu batzuk, film labur batendako kredituak eta horrelakoak egiteko aukera izaten ari dut orain ere. Poliki-poliki ari da zabaltzen guzti hori, eta dena ikusgarri dago Behance perfila, badela pixkat plataforma moduko bat sortzaileek haien lanak partekatzeko, eta horretara iritsi zaitezke nire Instagram perfiletik, badela abildua Mikel Tristan, eta hor ere gauza batzuk ditut kuskusatzeko.